FM. Aupa entzule, ongi etorri Berria FM-era, Berriaren podcast feministara. 15ero bezala, hemen gara berriro zuekin, entzungai Berriaren webgunean, alegia berria.eusen, eta gainerako audio plataformetan. Hoi, aspaldiez genuen hain sarrera osatu egiten, eh? Bai, baina horregatik okurritu zait tarteka egin beharra dagoela, edo bueno, aspaldiez genuela egiten, eta gaur, ba bai, oso nahi nuen. Baina bueno, zuetzeik dut agurtu, ane entzulea bai, zuez, zen moduz. Ba, ongi, jada udazken beteko edo neguko giro honetan sartzeko nagi pixka batekin, baina bueno, ongi, ala ere, zure bai. Ni nago toperno. Bueno, a ver, toperno. Bueno, ari nintzen bilatzen aitzakia bat, hau erantzuteko non bai, bale? Toperno sentitzeaz. Sentitzen ez duzu. Bai. Bai, bueno, bale. Azaldu nahi duzu. Toperno, tope anierno, esan dezagun. Ez, ekarren nahi nuen ona, vamos, seguro aipatu nahi nuela podcast hontan, labur bada ere, horien dela, zakit, bi aste izanen dira? Zakit, ongi kalkulatzen. Iratizu bia landak zutabe bat idatzi zuen berrian. Bai. Toperno sentitzeaz eta bueno, ba gustatu zitzaidan. Egia bai. Esan da, esan moldea. Oso nada. Eta bai. Asko zabaldu zen, ezta? Bai, asko zabaldu zen. Bueno, toperno sentitzeaz irakurri, entzule, ez dut eman behar sekulako pistarik, baina azken finean, bueno, toperno sentitzea azaltzen zuenez iratik izan daiteke ba intensa sentitzea edo bueno, batez ere izan zen testu bat literatura femeninotzat edo, ez? Literatura femeninoa delakoan argitaratu diren liburu askori buruz mintzatzen zen, eta nolabait aldarrikatuta, ba bueno, askok, gizon askok esanen dugu, nolabait gaizki edo gutxi etxi duten, ez, literatura batek, ba zenolako ekarpenek egin dituen, ez, eta, bueno, bai, horitzen ez aipatzen zuela saldi bat, maitasuna hitz egitea mundua hitz egitea ere badela, bueno, aipatu nahi nuen hemen, toper eta, non nagoela, bai, eta listo. Eta labur bilduz, lema gisa erabili beharko dugula, eta agian paretentan emargotzen hasi. Bai, eta igual aldiro ezakit, baina batzutan, ba, toper non nagoela esango dizut, eta vale, listo. Hori esan nahi nuen, eta listo. Oso ongi iruditzen zait. Bai, besteren batean, esan bezala etxe egingo dugu horretaz, hori bai, gustora arituko naiz, egun hori iristen denean, baina gaurkoia baditugu apuntatuta hainbat gai, beraz, negatik aurrera hoiekin, gaurkoz. Oso ongi. Bueno, hala ere, itxoin zen, nik justu gauza bati eman nahi diot lehentasuna gaurko saioan, behintzat ordenari dagokionez, eta, bueno, hau entzuleak ez du igual esperoko, saioaren izenean ezin baita... Egia da, ezin da irakurri. Kontua da berriz, eta bai, berriz, baliatu nahi dudala tarte hau Haizea Barzenilla goratzeko, ezakit, diogun maitasuna deklaratzeko, deitu nahi duzun bezala. Ni abisatu gabe gonbidatu duzu Haizea Barzenilla gaur honan, ez dakit zertaz ari zaren zehazki, eta ez dugu hemen, zoritxarrez. Deklarazioa zeharka ginen diot, saio hau entzungo duen esperantzaz, eta seguru zuri ere ongi iruditzen zaizula usue. Niri beti, bota, aberra zer duzun. Bale, bat hartuko dut honetarako, izan ere hemen bildu nahi ditut ezabatuak izan direnetako batzuk. Baina lehenbizi girotuko dugu hau, bale? Lara favorez? The world we are preparing, Winston, is a constant victory, a constant triumph. You are beginning to accept it. Hau bai ez dakidala zer denan, eh? Lasai, orain ulertuko duzu. Aditzen ari garen hau, 1984 pelikulako trailerraren hasiera da. Hau da, George Orwellen 1984 eleberrian oinarrituta egin zen filmarena. Orain bai, ez duzu, eh? Orain bai, segi. Esan dugu, eta jakina da berez, 1984 eleberria da George Orwell kazetari eta idazlearen lanik ezagunenetariko bat. Pentsa, aipatu berri dugunez film bat ere bada haren omenez. Bueno, ba entzule, lanaren titulua Orwellen emazte Aileen O'Shaughnessyk idazle garaian idatzitako poema baten izenburua da. Eta besteak beste, hori Haizea Barzenillari esker jakin dugu berriki, edo bueno, nik behintzat ez nekien. Nik ere holaxe. Kontua zerala. Berriako bere zutabean, Haizeak ibilbide artistiko esanguratsua izan arren historiatik kanpo gelditu diren emakume batzuen berri eman digu azken asteetan. Hiru pieza idatzi ditu, emakumeak ezabatzea izenburukoak, eta lehenengoan aipatutako Aileen O'Shaughnessy aurkeztu zuen. Kontatu zuen funtsezkoa izan zela Orwellek idazleran lana aurrera atera zezan, nekazari, neskame, garbitzaile, idazkari eta eraizan lanak egin zizkiola, gizona bulegoan idazten lasai egon zedin, beste ezertaz arduratu gabe. Ordea, Orwellen emaztearen lana, haren eroitasuna, ezkutatu zuen bere gile jeinu geldiezinaren ideia saltzeko.
agian ezaguna ginen zaizue kontu hau, ze justu hemen, Berria FM-en, geniotzak ditugun erasotzaile matxisten inguruan aritu ginen aspaldi, Picassoren kasuaz, kasutik abiatuta, eta izearekin hausnartu genuen gaiaz, hain zuzen. Bada, haren bigarren pieza, preseski Picassoren emazte eta biktima izandako François Guillot artistari eskaini dio. Guillotek bizitza oparoa izan zuen, pertsonala zein artistikoa, pintore bikaina izan zen, baina historiak ezabatu egin zuen, edo kasik, ze eskerrak Haizea Barzenilla bezalakoak ditugun, alako emakumeak ezagutarazteko. Eta bueno, hirugarren piezare Picassori buruzkoa da, baina zehazki irail bukaeratik Bilboko Guggenheim Museoan ikusgain den erakusketari buruzkoa. Picasso materia eta gorputza izenekoa. Ez dut beste askori kontatuko, baina gomendatuko dizuet pieza guztiak irakurtzea, entzule, xue, gomendatuko dizuet. Bai, emakumeen ezabatzea. Ez da, esan dugu, dela, bueno, Haizeak argitratu dituen, bueno, hiru zutabe horiek osatzen duten sorta, emakumeen ezabatzea. Eta bai, ongi, ona ekarri zana, enekien alako informazioa bildua zenuenik gaurko. Eta, bueno, aipatu duzu hirugarrena erakusketari buruzkoa dela. Bai. Eta izu, apuntatuko dut, igual, berriz irakurriko ditut zutabe hauek, eta ihartzen dudan, bueno, tarte bat, Bilbora joateko, eta erakusketa ikusteko, ze, bueno, plantxarratzet iruditzen, behin hori jakinda, gainera. Bueno, kontatuko didazu. Ganenez, bai. Eta, bueno, aurrera segitu aurretik, esan dezagun, Biba Aljin Osognosi, François Gilot, eta Anier, no? Aurrera. Berria FM. Por cierto, aurrekoan nabarmendu genuen 56. podcasta zela, eta ni ordutik ja arinez kontuak egiten, Hau, 57, beraz. Ba, beitu, justo bada gauza bat azken saioan aipatzea aztu genuena. Ezakit oso dotorea den aipatzea zer aztu genuen, ane, bueno, zer tira, daba. Kontua da, pixkanaka ari garela bain eta berriz gogora ekartzen gero eta gutxiago falta dugula azararen 30ko greba feminista orokorrerako, bueno, bain eta berriz esan dut, baina ongi, pozik insistentziarekin. Baina, behin saioak aleratuta, konturatu nintzen ez geniola kasurik ere egin Islandiakoari. Han berrik izan dute greba feminista eta ez ginen oroitu ona ekartzeaz. Baina ordurako hau da, ezakit podcasta egin genuen erako ja egina zegoen greba, izate hartzen, ze eguna ona zen. Bai, egin berria zen. Podcasta kaleratu zen egunaren bezperan, urriaren 24an egin zuten greba, zehazki. Bale, orduan aitortzen dut, bai, nire errua, bueno, pasa zitzaidan niri ona ekartzea, baina bueno, zuri Lasai ez zaizu hau esaten ari kontuak eskatzeko, Gainera lasai ze, bueno, berandu baina garaiz ibilbedi dioen bezala. Berandu baina ekarri dut Islandiakoari buruzko informazioa. Hau ez duzu horrela idatzi, Gidoian. Bueno, esan zenian sorpresak ekar genitzakela. Bai. Esan, eta gaineranik, bueno, zertxobait irakurri dut gaiari buruz, beraz, bueno, gustoz adituko dizut, eta igual gero zerbait gehitu ere bai. Oso ongi, lara nahi duzunean. Uxue, entzule, Islandian greba feminista egin zuten joan den urriaren 24an, aste arte batez. Azken 48 urteetan herrialdean eginiko lanuzterik handiena izan zen. Zehazki hau izan zuten lelo, galdera hau, honi deitzen diozue berdintasuna? Entzun berri duguna, Reykjavikeko plaza nagusian gertatu zen. 25.000 emakume bildu ziren protesta egiteko, kantuan tarteka, baina protestan izan ziren. Hauek izan ziren aldarrikapen nagusiak. Soldatapeko genero arrakala desagerrarazteko eskea eta indarkeria matxistaren gaitzespena. Nik aditu nuen, ezakitegunean berean edo biharamunean, baina aditu nuen sekulako jarraipena izan zuela greba honek, proportzioan behintzat, eta ezakit datua ekarri duzun. Bai, menditut hainbat datu. Bueno, lehenik eta behin, aipatu dugu 25.000 emakume inguru bildu zirela plazan ditutako protestan, eta ohar gaitezen, hiri horretan guztira 123.000 pertsona inguru bizirela. Are gehiago, azken zenbaketen arabera, Islandian 366.000 pertsona bizi dira
eta gobernuak jakinarazi duenez 100.000 lagun inguruk egin dute bat lanuzte feministarekin. Bai, horregatik esan dut proportzioan, ze ez da kopuru absolutuetan, igual ez dugu lertzen, ze neurritan izan zen, bueno, arrakastatxua, greba hau, eta hau gainera, 100.000 lagun aipatu dituzu, baina gizonik gabe, ez da, ze hau bai etzela greba orokorra. Hori da, ez zen orokorra. Zehazki, soilik emakumeak eta pertsona ezbitarrak deitu zituzten grebara, eta, bueno, horrek ere eman zian atentzioa, egia esan, espresuki jarri izanak, eta ialdian bertan ez bitarrak ere deituak zirela lanuzte egitera. Bada aurrera pauso bat, aitortzeko modukoa esanen nuke. Eta bueno, ba, hori horrela emakumei eta pertsona ez bitarrei eskatu zitzaien lanera ez joateko eta etxeko lan bakar bat ere ez egiteko, altzen einan noski. Alegia ez egitea lanik. Berdin ordainduak edo ordain ekonomikori gabeak. Eta parte hartzeaz gain beste datu batzuk ere aipatzeko modikoak dira. Adibidez, herrialdeko sindikatu nagusiek eta 40 elkarte feministak baino gehiagok deitu zuten grebara Islandian. Eta nabarmentzekoa da adibidez Islandiako lehen ministro Katrin Jakobs Dotirrek ere greba egin zuela adibidez eta hala egin zezaten eskatu ziela islandiarrei grebaren garrantzia nabarmenduz. Nik haimatengan sumatu dut, nolabaiteko harridura eta ez egia esan da kopuru hilotua, harridura esan ez bezala, ia nolatan den alako greba feminista bat Islandian, ez, jakina edo nahiko jakina denean, behintzat, Islandiako bizitza kalitatea aski ona dela, ez, edo behintzat, gure buruan, badugulako Islandia, bueno, ezakit, bai, Islandia herrialde bat, ba, kaso, progresistagoak direna gauza batzuetan esanen nuke, ez, edo ez dugu uste behintzat gure buruan Islandia denik indarkeria matxistari loturik okerren dagoen herrialde bat, ez, eta alako mugimendu bat piztu izanak, ba, bueno, batengan sortu du harridura, niregan ere pixkat ere bai aitortuko dut, baina bueno, gero gia da jakinula gehiago zerbait, baina bueno, ez, hori entzun dut inguruan. Bai. Eta bueno, egia esan nik erdizka ulertzen dut harridura hori, ez guztiz, ze, bueno, horri buruz ere aritu naiz irakurtzen, eta egia da bitu. Reutersen arabera, Islandia 14 aldiz izan da genero arrakala txikiena duen herrialdea, hori ala da, baina alere lehen ministroak berak nabarmendu zuen horrek ez duela esan nahi alakorik ez denik, eta esan zuen lanbide batzuetan emakume gizonek, baino 120 gutxiago kobratzen dutela, eta beraz, badela, greba egitea. Gainera, uste dut hasieran aipatu duela, baina soldatetako genero arrakala ez da greban aldarrikatu duten bakarra, indarkeria matxista gaitzesteko ere baliatu dute hitzordua, eta horretan bai, portzentajeak arek kezkagarriagoak dira. Islandiako emakume edo ez bitarren 140 jasaten du indarkeria matxista, edo jasan du indarkeria matxista inoiz. Ja, niri falta zait hemengo datua, ez? Ez daki dalako konparazioan zer izango litzatekeen, baina bueno, edo nola ere, asko da 40, ez dakite bai. Zenbatean gauden, baina bueno, 40 asko da. Eta bai, nik harritura sentitu nuela esan dut, baina bueno, ez dut uste inoiz sobran denik alako greba bat egitea. Hori da. Baina, bat dut hasieran, eta esanen dut gauza bat, nik aurtengo urriaren 24ko grebaren berri izateak, bueno, lagundu dit niri, jakiten berez izan zera beste greba feminista oso handi bat Islandian, orain dela zenbait hamarkada, bueno, berez uste dut aipatu duzula esan duzu aurtengo izan dela azken 48 urteetako potentena, ez, eta bueno, 48 urte, bueno, kalkulu egin eta bilatu eta aurkitu nuen aixe, horri esker jakin dut, nioen bezala, nolakoa izan zen 1965ko greba ura, hori ere urriaren 24 batean, izan zen, hain justu, betxatzen dut nahi eta ginen zutela, jakina, eta ere, hori ere oso ikusgarria izan zen, ze irakurri nuenez, emakumen 80%ek egin zuten greba egun hartan, pentsaze datua den, eta pentsazen bateraino, beraz, lortuko zen herrialdea blokeatzea, irakurri dut, bueno, ba, hainbat lantegi ireki ezinik izan zirela, zerbitzuak ere nabarmen, egunkari asko ere ez zirela inprimatu, ez da? Eta bueno, hori ere bada erakusten dola, ezin izan zen, kasi, horri buruz informatu ere. Bai. Eta, baitut, bueno, bibitxik eriakarri ditut 75ko horri buruz. Mota? Batetik, deitu zuten emakumen egun librea. Hau da, ez dakita urtengoan zein zen leloa esan da zehazki, baina orduan deitu zuten emakumen egun librea, eta hori izan omen zen, ez zirelako fiatzen asko, bueno,
emakume batek greba egiteak izan zitzakeen ondorio ez. Alegia, uste zuten, akaso, naiz eta greba eskubidea, bueno, aitortua dagoen eta haiek ere aitortua duten, ba, bueno, emakume asko beldur zirelako, igual greba egiteak, pues, bueno, ekarriko zielako ba, balanik gabe gelitzea, edo horrelakoak ez, orduan, erabaki zuten egun librea izendatuko zutela, uste zutelako grebak ez bezala, egun libre bat eskatzeak ez zuela ekarriko alako kalterik. Beraz, ofizialki ez duten greba deitu? Pues es que, bueno, galtzen naiz hor greba bai, baina izendapena behintzat, uste ados jarri zirela deitzaileak eta dituzuten egun librea. Eta uste dut, kasu askotan behintzat, ez zutela izan egun horretan lan ez egiteak dakarren galera ekonomikoa ere. Ez dakit, nola egin zuten, baina, bueno, greba diogu, baina azkenean olako zerbait zergatik, Osea, kalteen beldur. Bai, zirelako. Eta gero beste datu bat, eta hau, bueno, ez dakit xelebreagoa da, baina ulertuko dugulako. Egun hortan, bueno, aurten, aipatu duzun bezala, uste dut, ez zuten egin greba bakarrik etxetik kanpoko lanetan, hau da, enpleguetan. Ez, etxean ere bai, etxeko lanetan, bai. Eta orduan ere hori egin zuten. Emakumeek ere ez zuten egin lan etxean. Eta orduan, gertatu omen zen, supermerkatuetan, agortu zirela guztiz, aurrez kozinatutako, kozinatuta dauden produktuak, saltxitxa batzuk aipatzen zituzten oso erraz egiten direlako, eta agortu ziren. Zer esanguratxoa ez. Bai, oso esanguratxoa eritu zait, eta... Bueno, ba hori, eski hori bai, horrek bai atentzioa mantzia. Ba, behiatuko dut, gero ba horren inguruko informazioa, bai. Bai, eta bueno, beste gauza bat, beste ondorio bat ere atera nuen, edo beste zerbait ere reparatu nion, eta egia delako Islandiako greba honek, argazki horiek lortu zituztela Islandian, alegia, eta horrek eragintzian niri pentsatzea zegertatuko den gurean, ez? Bai. Gurean zegertatzen den, ze, bueno, gutxi falta da, gure greba feminista orokorrerako, ohartzerako, oso gazta gutxi. Gazta gutxiago. Alere, bueno, gogoraraziko dugu badela Islandiakoaren eta Euskal Herrikoaren artean diferentzia handi bat, bueno, haiena esan dugunez, emakumei eta ezbitarrei deitua da, eta Euskal Herrikoa berriz orokorra da. Bai, eta noski, hemen horregatik diogu, gizarte osoan dagoela deitua, azararen 30ean, kalera, ateratzen. Hori da. Eta behitu xue, honetaz hitz egiten, oroitu naiz gauza batez, gizonak eta zaintza lanak lotzen dituen zerbaitez, eta aprobetxatuko dute ona ekartzeko, momentu batean, ze lenguan irakurri nuen, Peio Goikoetxea ziklistak txirrindularitza profesionala utzi duela alabaren zaintza eta ziklismoa uztartu ezinezkoak izan zaizkiolako. Bai, enekien. Alaba zaintzeko besteak beste izanen da, baina batik bat alaba zaintzeko. Sare sozialen bitartez kontatu zuen, post luze bat idatzi zuen, bere ibilbideaz eta bar, eta momentu batean azaltzen zuen, utziko zuela, momentu honetan jada ezin dituelako uztartu, uste dut familia aipatzen zuela, eta agian zehazki alaba, ez dut gogoan zintzuk ziren hitzat, uztartzeko, txirrindularitzarekin uztartzeko ezinezkoa zitzaiola. Baitu orduan, esanen dut, enaiz posten txirrindularitza utzi beharraz, esan nahi dute Peio Goikoetxeak utzi behar izan dut, ez pozten horretaz, baina bai, burura datorki dela galdera bat, Peio Goikoetxea gizona dugu, eta zenbat emakume kirolarik utzi behar izanen dute, behar izan dute dagoeneko ez, akaso kirola, zaintzalen engatik akaso, edo zenbat saiatu izanen diren, biak uztartzen, gorriak ikusita, ez dakit, uste dut, akaso, adibide askoz gehiago ditugula. Bai, argi dago. Are gehiago, beste galdera datorki niri. Kirol profesionalean dabiltzan emakumei zenbatetan galdetuko dieten nola egiten duten zaintza eta kirola uztartzeko eta zenbatetan gizon kirolaiei. Bakarri galdetu, ja da. Bai, elkarrizketetan edo, jendeak ez da. Igual, aurrak izan bai duztez, ama izan berritan nolari zara hori uztartzen. Bai, zalantzan jartzea bera. Galdera asko, eta baitu, hau ere bada beste gai bat, kirolarien, kirolari ez dugu gehiagik hitz egin oraindik, Berria FM-en, guk zuk eta biok bintzat, akaso beste batean eginen dugu. Bai, helduko diogu gaiari. Berria FM. Berriako podcasten lisa. Lokalea! Eta orain, entzule, eginen dugu podcastetan egin behar ezten zerbait, ikusiko duzu zertarako. Ze, saiatzen gara disimulatzen, noiz grabatzen dugun, aipatu izan dugu inoiz, ez dugu esaten ez egunon, ez arratsaldeon, ez gabon, ez alakorik, ez da, atemporalari edo, ez, izateari eusteko. Baina, Lara, zure baimenarekin, esanen dugu, orain arratsaldeko 7 direla, eta dagoeneko gautu duela.
Bai, zoritxarrez, edo niretzat behintzat zoritxarrez, pasaren urriaren 28an ordua aldatu zuten eta gauez grabatzen dugun lehen saioa da. Eta ezakizu, ordua aldatu genuenetik, zenbat ari zitze egin dudan ja gaiaz, uste dut, bueno, badela gai bat oso igogailuko konversazioak izateko bai, ez, ala ditzen bai, zaie guztiz. Gai hauei. Bueno, nik ez bat eramat, bat ere ongi, zuri zer egiten dizu ordua aldaketak ane? Bueno, ez dakit. Arratsaldeko 5etan edo 6etan iluntzea oso tristea egiten zait eta bereziki lanetik atera eta guzti zilun egotea. Gogorra egiten zait. En fin. Bai, nik justifikatzen dut atzuetan asteotako umore txarra, ba bueno, eguraldiagatik da, bueno, argiagatik gehiago, eh. Baina bueno, bai, ez dara bat ere ongi, baina saiatuko gara aurre egiten eta bueno, eginen dugu seguro. Bai. Baina lenguan ibatu dudan ez, gai honi buruz hizketan jakin nuen zer zen justo niktofobia. Deritzona. Alegia, ala esaten zaio, iluntasunari izan dakioken beldur irrazional eta patologikoari. Niktofobia. Niktofobia, entzuten dudan lehen aldia. Ba, bai, eta ongi dago jakitea, eh? Behintzat esateko gaur, zeri buruz ez garen arituko, ze zentzule, noski, Berria FM-en zentzu handirik ez du, gure ustez, orain niktofobiaz hitz egiteak, baina, begira, gauari eta beldurrari loturiko beste zerbaitez, akaso bai. Bai, izan ere, hain zuzen gauari zaion beldurraz itzeinen dugu, baina kasu honetan alde handi bat dago niktofobiarekiko. Beldurau ez nuke esanen preseski irrazionala denik, eta arrazoiak gizarteari lotuak daudela esanen nuke strukturalak direla. Bai, hain justu, arituko baikara, gaueko aixialdian eta kale ilunetan gaue zibiltzeak emakume askori dakarkigun, bueno, beldurraz. Edozein egunetan mintzatu gintezke honetaz, badelako gai bat, batetik eragiten diguna, kalte egiten diguna, nolabaiteko tristezia eragiten diguna, eta hau ere esanen dut, haserretzen gaituena. Baina horretaz gain, berriki eginiko argitalpen bateke ere eragindu gai hau hizketa gai izatea. Marta Romanek eta Begoña Pernasek, G21 ingurumen eta gizarte aholkularitza etxeko sustatzaileek, gauez ibiltzeko eskubidea izenburuko ikerketa egin dute berriki, Iruñeko udaleko berdintasun sailak eskatuta, eta Nafarroako indarkeria sexistaren kontrako emakumeen plataformak antolatutako jardunaldi batean aurkeztu zuten urriaren 21. Guk, zehazki, Nafarroako hitzari esker izan genuen haren berri. Gauez ibiltzen diren emakumeak jarri dituzte euren ikerketako erdigunean jakiteko zer pertzepzio duten segurtasunari buruz. Bada, nabarmendu dutenez, oraindik ere joera dago gauez ibiltzen diren emakumeak sexualitatearekin lotzeko eta zalantzan jartzen da oraindik ere emakumeek gauez ibiltzeko duten eskubidea. Hasieran ikusi nuen gauez ibiltzeko eskubidea, ez, zutela aztergai eta bueno, atentzia eman zidan izenburuak, baina bueno, gero ulertu nuen pixkanaka, ez da, gauza batzuek harta daitu zioten, baina berela sentitu nuen kontrako, ez, deusek eninduela harritzen gai honetan. Ze, bueno, erreportajean aipatzen ziren, barkatu ez, ikerketan partaide izan diren emakumeek adierazi dute, ez dutela Iruña hiri segurutzat hartzen, nik horrekin, bueno, ez dakit, zuten manen ados nagoen edo ez, baina gero irakurri nuen, azaltzen zutenez, iria segurua ez dela pentsatzeko arrazoiek lotura dutela kalean egiten dizkieten begiradekin, esaten dizkieten hitzekin eta bizi dituzten bestelako egoerekin eta orduan pentsatu nuen. Ba bai, normala hori pentsatzea. Gainera, jakina, hori bai, gaueko bizipenak eta beldurra sentitzeko arrazoiak asko aldatzen dira norberaren errealitatearen arabera eta hor klaseak, arrazak, sexu orientazioak, jarduera, kauzoak eta beste hainbat auzik, ba asko eragiten dute. Eta honetan ere ezinbestekoa da begira intersekzionala izatea. Noski, ikerketan aztertu duten errealitate bat da gauez lan egiten duten emakumeen adibidez. Taxi gidarien, zerbitzarien eta garbitzaileen hitzak eta esperientziak jaso dituzte eta kontatu dutenez haiek lanean ez dute beldurrik sentitzen, gatazkak izan arren, egoera horiek kudeatzeko gai izaten dira, baina laneko uniformeak kendu eta etxera itzultzen direnean orduan gauzak aldatzen dira. Eta beste talde bat emakume migratzaileena da, haientzat beldurra sentitzea luxu bat da, ikerlariek azaldu dutenez, ze ordutegirik gabe egiten dute lan askotan, zaintzaren eta garbiketaren esparruetan, horregatik garraio publikoa martxan ez denean mugitu behar izaten dira, eta hori arazo handi bat da haientzat, eta beste arazo bat lana eta familiaren zaintza uztartzea da. Eta badira talde zaurgarri gehiago ere,
prostituzioan aritzen diren emakumeak, kalean bizi diren pertsonak, LGTBI kolektiboko kideak, honetan ere, ba, bueno, gizarte sektore kalte berenak izaten dira zaurgarrienak zalantzari gabe. Hala ere, iruditzen zait, beldurra nahiko orokorra dela, aipatu dugu, maila diferenteetan, hainbat arrazoiren gatik, baina bai, irudipena dut, honetaz ari garenean denok dakigula zertan gabiltzan izketan. Ez? Bai, eta zenbat aliz hitz egin dugun lagunekin honi buruz, batez ere, bueno, nik familia baino gehiago igual, ez, lagunekin. Bai. Eta ez pagara gu beldurra sentitu dugunak, izanen dira gure lengusuak, lagunak, bueno, denek oso ezagun dugu sentsazio hau, eta bai, irudipena ez, ala da, nik uste, badakigu zertaz ari garen, bai. Bai, eta hain zuzen horregatik, gure ahotsez aparte, beste zenbait ere adituko ditugu datozen minutuetan, ba, gaiari buruz hausnartzeko. Bai, nigatik, bueno, has gaitezke horietako batekin oraintxe, Ane. Bale, ados, ba, hemen entzule Bidane Belokiren lekukotasuna dugu. Euskal Herria Irratiko kazetaria dugu Beloki, 23 urtekoa, eta gauez sentitzen duen beldurari buruz, galdetuta, hauxe erantzun digu. Egia esan ez dut nire burua pertsona beldurtitzat, baina ama bai, eta bere beldurrak pasatzen dizkit batzuetan. Txikiteatik aizpari eta bioi esan digu kontu zibiltzeko, etxera bakarrik ez zibiltzeko, autobus hartzeko, abisatzeko etxera bidean eta etxera iristean eta beste amaika aipanitzake. Eta orain ni naiz lagunei berdina esaten dien lehena. Abisatu etxan zaudenean, eta noizbait abisatzea pasatzen zaigunean, ziur nago denak jaso dugula bestelako mezu hau. Iritsi zara, eta zenbatetan izan ditugu telefono dei luzeak lagunekin etxera bidean laguntzeko seguruago sentitzeko edo. Beldurtia ez naizela esan dudan arren, aitortuko dut zoritxarrez beldurra pasa dudala. Batez ere gauean juergatik bueltan norbaitek zer eginen beldur. Mutil edo mutiltale bat kaletik gurutzatu eta abiadura azkartu. Edo argia eta jendea dagoen tokitik pasa, naiz eta etxera bidea luzeagoa egin. Eta aitortuko dut ere bai, bakarrik ez bueltatze arren zenbaitetan etxean geratu naizela. Amorrua sentitzen dut beti eta beldurrez nire urratsak bizkortzen direnean are gehiago. Baina zergatik ezin dut etxerako bidea bakarrik eta seguru egin? Noiz arte bidea liberko diot amari, iritsi naiz, ongi nago. Esan du ez duela beldur berezirik, bera ez dela pertsona beldurtia bereziki ez, baina hala ere guztiz normalizatua duela zenbait neurri hartu behar izatea eta beldur hori existitzen dela, ez? Eta zerbait konpartitua dela. Bai, seguraski hartu nitzake orain Bidanek aipatu dituen horietako asko eta asko, ez da? Eta bai eztatu, baietz, nik ere hartu ditu dela. Bai, bai. Neurri horiek eta bueno, egia esan da gako asko aipatzen ditu, Eta batez ere, bueno, berak batez ere, ba bueno, etxera bueltako horietan, ez? Bizitzen dituenak aipatu ditu eta besteak beste ba gurasoak ere bai, ezta? Bai, bai. Gurasoak aipatu ditu eta oso ohikoa iruditzen zait hori gurasoek transmititzea beldure da edo kezka hori alabei, ze normalean alabei izaten da. Bai. Ez dakit ez, igual oarkabean da, ez? Eta ez dut uste gurasoiek helburu dutenik beldurra transmititzea, baina bueno, eske ikusten da. Ez, zaintzea, ez? Eta ba bestea. Eta Bidanek ez duen alakorik esaten, baina badira beldur horren ondorioz baita alabak adibidez sailkelakoaren bidez lokalizatzen dituzten edo haien mezuak irakurtzen dituzten gurasoak ere, Iruñeko ikerketan ere jasotzen zuten hori eta bueno, kontua larria iruditzen zait, ze beren alaben segurtasunarengatik kezkatuta haien eskubideak urratzen dituzte. Eta pentsa aldiz, nola ikusiko genuken bikotekideak hori eginen balu, ez? Bikotekidea horrela kontrolatuko balu, pentsatuko genuke ba indarkeria matxista dela, baina kasu honetan atzetik izua eta babesteko helburua daudenez, ba tira. Bai, eta bueno, ez igual errezago egia da bikotekideak eginen balu kontrol neurri hori, errezago ikusiko genukela indarkeria matxista dela, baina hala ere nikuste segurtasunaren edo babesaren izenean ere askotan egiten dela, eta igual gu hartu ez, eta bai, epatu genuen beste saioren batean ikuste ba hori geolokalizazioak, osea, bikotekideak nola eskatzen duen geolokalizazioa bidaltzea, ba bueno, ez nadin kezkatu zugatik, ez, eta bidaliazu, eta bai, baina larria da, urratzen ditu. Beste bai, eta horren ondagoen muga ez, batzutan lausoa izan daiteke eta identifikatzeko zaila. Bai, eta tristea da zer kera gina den, ez, ama askoren kasuan, pues beldur bat, eta beldur horrek, ba, baditu, eske arrazoi asko izateko, ez? Nik ez diot inori eskatzen, osea, uste dut ez dela justo eskatzea jendeari, ez izan beldurrik, a ber, claro. Ezakit, oso, osea, hor kontu zibili behar dut, ez? Nik ere itzekten dudanean, ze, bueno, gero igual azertuko dugu sakonago, baina
neurri batean normala iruditzen zaidalako kezka. Kontua da kezka hori nola, ez nora bideratu esanen nuke, ez. Bai, eta non jarri fokua. Bai, eta ez dago, zabera, oso desberdina da, baina lagunen artean ere oso ohikoa da eraso saihesteko neurriak hartzea, ez? Eta hori zaintza ere bada neurri batean, baina bai. Claro, ez nola bermatu nahi dugun elkarrekin etxera joatea, elkarri deitzea edo, bueno, aipatzen zuen bidanek, mezu bat uztea, eskatzea mezu bat bidali etxera iritsitakoan, edo aipatzen zuen, nire lagunen batek eskatu izan dit, usue, itzuli behar du bakarrik, hitz egingo zuen direkin bide osoan zehar izateko norekin hitz egin bitartean. Bai, oso ohikoa da, eta hori bidanek esaten zuen bezala, nahiz da bizipen bereziki gogorrik ez izan, edo beldurra berezirik sentitu, oso normalizatua dagoen zerbait da, ez, hori telefono hitz egin bidean, eta lako kontuak. Bai. Ez, eta ez gaituzte horrela nik uste. Bai, eske, bai. Nahiz da hori bizipenek ez izan da ere, zorionez, igual ez badugu izan ala lako sustori, baina, bueno, hori irakutsi digutelako, ez? Eta, bueno, neurrien partean gainera lagunena, gurasoena edo horietaz aparte badaude neurri antolatuak, zerbaiten gatik eginak direnak, ez? Premiazko direlako, edo, bueno, ba egoera kezkagarri batek eraginda, badaude etxeratze kolektiboak antolatzen dira, askotan gero eta gehiago esanen nuke, festetan, txosna inguruetan, ez da, bai, kartelak ematetan ikusi ditut, zakite, bueno, herri txikietan egiten den, gehiago, hirietan gehiago, ez? Baina, bai, bueno, olakoak. Bai, egiten dira. Bidean lagunduta sentitzeko. Eta, bueno. Edo Iruñean bertan, adibidez, iaztik bilabesek aukera ematen dute gauez ohiko geraleku ez gain emakumeek eskatzen duten tokietan gelditzeko, ezakit beste toki batzuetan egiten den agian bai, eh? Eta ez dut uste nahikoa denik honelako neurriak hartzea, bueno, adabakiak direla esanen nuke, baina neurria hor dago eta erabil daiteke, ez? Bai, nik ez dute egia esan da inoiz erabili, eta gero ezakit jendeak badakien aukera hori duenik ere, ezakit egin den behar bezalako, bueno, komunikazioa horren inguruan, baina bueno, nik ere bai entzuna nuen neurri hori bazegoela. Eta ze buru hausteak etxerako bai, bueltetan. Bai. Zoritxarraz bai. Ez bakarrik gauearen aixialdia, maizik eta gero, bueno, bueltaia programatu beharrak ze buru hausteak ematen dituen. Eta bai, askotarikoak sentitu izan ditugu nik ere bai, itzulera horietan, eta hain zuzen, bere bizipenen, sentipenen berri eman digu, Berria FM-en zabalgen ezan beste persona batek ere, Itxaro Borda idazleak bidali digu hau, entzun. Gauean ibiltzean, hiri handietan eta hiri txikiagoetan normalean ez dut beldurik niretzat. Baina adi egoten naiz, alertan, alerta gorrian, gizonezkoak nagusi diren auzoetarik pasatu behar dudanean bereziki. Etxeko norbait kanpoan balin bada, orduan ere kezkatzen naiz eta bere deiaren aiduru egoten dena ongi pasatzen dela jakin arte. Esperientzia txarrak bizi izan ditut, beste askok bezala, laidoak, irainak, ukitze saioak eta Parisen nengoela segik eta beldurgarriak metroan edo karrikan. Ezintasuna sentitzen dut orduan, ezin dudalako laguntzarik eskatu, ezin dudalako nehor deitu, antsia paralizaitzale bat igotzen da, nigan, hori nabaritzen dut biziki azkar, etxeko atera teltzen aizenean desagertzen den arte. Uste dut, esperientzia horiek oro egzorzizatzeko bezala edo Amaia Espeldoien lahutik kontatu izan ditu dala fikzioaren bahe eterik pasatuz eta literatura eginez. Pentsa, Itxaro di irauten dio izuak etxera iritsi eta testen duen arte. Bai, aipatu du ezintasuna, ansia, paralisia eta etxeraltzean, ez? Lasaitasuna. Bai, eta ezintasuna ere, ez da, aipatu, eta, bueno, aipatu duzu, eta alertan egotea. Bai, ez? Beldurra sentitu ez arren, beti alertan egotea ala, bai, alatokatzen dela, irudi. Bai, eta alerta hori, beitu gala aurreratuko naiz, baina nik ere, bueno, ezakit bidan eren diskursorekin bat egiten duen gauza askotan, ez da, nik ere ez dut nire burua batere persona beldurtzitzat. Bueno, bizitzan bai, baina zan dut etxera buelta horietan, ez? Baina gero, egia da, kontraesan ere badela, ze gero, baitut gainu asko, bueno, aina ausarta, a ber, komatxo artean, ez nezela erakusten dutenak, ez? Eta alerta horrekin lotuta, patuko nuka adibidez, eman dezaguni kaskoekin, aurikularrekin musikan zuten ari naizela etxera bueltan, baina kale iluntxeago batean baldin manago, orduan volumen ezten dut beraino.
Adiagoteko. Adiagoteko, bai. Mm-hmm. Deus entzuten bali madut adiagoteko. Yeah. Ez edo, bueno, alertaren hori. Bai, mekanismoa. Eta gila da ez dela hain itzulera lasaia. Ez. Ez, inoiz, orduan, bueno. Eta bai, bueno, itxarok beste asko ere aipatzen zituen ez. Baina bai. Oso kontu interesgarriak eta, bueno, aipatuko dugu interesgarria iruditzen zitzaigun itxaro bezalako persona bat ona ekartzea, kasu honetan ez hainbeste idazlea delako, eta sumatzen zaio ez da izkeran bai, ere ze idazlea den, bueno, beste adimateko are badelako. Bai, eta ikusi dugu inorez dela libratzen ez, agian nera bezaroa edo gazte garaia momentu bereziki ezakit, kalte bera dela zentzu honetan, baina honetaz ez da inor libratzen eta urte aurrera egin ahala hori jarraitzen du kontuan. Bai, eta bai ez datzen digu lekukotasun bakoitzak ez da, ala dela, entzuten dugun bai, bakoitzak. Orain jarriko dugu azken autoetxoa, azken lekukotasuna, uste dut baduela lotura nola bait, hemen aipatzen ari garen guztiarekin, hau bidali digu Ipar Euskal Herriko mugimendu militanteko kide Joana de Txartek. Uste dut baldintzatuak girela karrikan gauez beldurra izaitea. Naiz eta beldur hori ezten gurea horrekin bizi behar dugu. Eta beti zaila izan zait horren ulertzea. Nire inguruan jendeak eskatuta ikusten nuelarik, etxera itzultzen intzela erraiten nuenean, beti aserretzen ninduen kezka hori. Ez da nire tokia beldurrez ibiltzea. Besten esku da nire bakia nuztea. Eta gau atez norbaitek segitu ninduen. Hor, beldura barnetik etor zitzaidan. Arrisku sentimentu hori, arazo bat badela erraiten dizun barnein parorratza hori. Esperientzia honek eragin handia izan zuen, baina ez dut beldurraren elementu gisa bilakatzera uzten. Gertatu zitzaidan, larria da, bai. Baina beldurrak kontrolatzen usteari uko egiten diot. Nire egiteko moduan ezer ez aldatzea erabekitzen dut. Agian, erneago naiz, nire buruari gehiago entzuten diot, hori bai. Baina ez naiz sekulan errudun sentituko gertatu zitzaidanagatik. Indartsuak gira. Eta karrika gurea da. Ze ona. Zenbat gauza, Joanak. Bai, eta hasiko naiz, bueno, bukareako parte hori ere berezik gustatu zaidalako, baina bueno, aipatu du, eh? Izan zuela gainera esperientzia bat oso aldatza, norbait segika izan zuena. Eta hori ez da erreza kudeatzen, eh? Esan nahi dut, eraso bada eta hori bada, baina gainera gero kudeatzen ere ez da erreza, eta nolabait hori erakutsi digu, ez? Lekukotasun honek. Bai. Gero behar ezan duela ez lanketa bat egin. Bai, noski, bai, erruak entzeko, azken batean, ez? Hor, bai ez dapen bat egiten du, oso potenta iruditu zaidana, eta da, beldurrak kontrolatzean usteari uko egiten diot, ez? Nolabait, kontziente izatea zerkera maten zaituen neurriak hartzera, hartzen badituzu, eta norena den errua. Bai, horregatik ulertzen dut nik ere, esan dut, aipatu ditugu ezintasuna, aipatu ditugu aurduritasuna, beldurra bere soilenean, ez? Baina amorrua ere ateratzen da, ez? Eta nik uste, bueno, nik alablertu dio Joanari berak, bueno, ba, amorratuta edo, ba, nik ez, ez? Nik ez dut, baldintzatu behar nire, bai, nire bizimodu horregatik. Bai. Eta uste tosa arrunta dela, gero, jakiten dugu, ez, uko horri, ukapen horri, ba, eustene edo ez ala behar ez, eta bai, ez dut esaten gauza bat edo bestea, sabakoitzak egiten du alduena. Noski. Eta listo. Eta dena da zilegin. Dena da zilegin, baina ulertzen dut dioena, ez? Bueno, berak hori ez du nahi balintzatzerik. Baina hori. Gero, jo, gero bidanek ere ipatzen du adibidez, ez? Bitu nik adibiz, Iruñan, bueno, nibizi nahi Iruñeko, bueno, Iruñe parraldeko gozo batean, ez dut kontatu behar gehiagik lasai, ez da luztatuko. Baina, bueno, alde zarretik askotan jesten naiz oinez bakarrik, eta badabide bat, Iruindarrek ezagutuko dute, bueno, Arantzadiko parkea, eta gea da, gainera, gauez, ez du farolarik, osea, pasada bat da, ez? Eta nire lagun askok, ja, jakina dute, egiten dutela nahita askoz bide luzeago bat handik ez pasatzearen, ez? Eta nik hor, bai sentitu duela askotan, eske ez dut nahi, esa, uko egiten diot, nire bidea bikoiztu beharrari, beldurrak eragin da ez, baina gero eske ez da erreza. Eske ez da erreza. Baina, bueno, eta gero, erruaren aipatu du. Joan. Bai, egiten duzula ere, errua ez dela zurea, ez? Zuk neurriak hartu badituzu eta gertatu bazaizu ez da zure errua, baina neurriak hartu gabe ere ez da zure errua. Bai. Azkenean, begira lan on jartzen dugunez. Eta hori argi utziko dugu hemen, errua ez da zurea.
Ba, solasaldi honetan argi gelditu zaigu, are argiago emakume gehienok sentitu izan dugula noizbait beldurra gure gorputzean, gauarekin lotuta, eta bakoitzak alduen moduan kudeatzen du, eta nork bere tresnak bilatzen eta erabiltzen ditu alduen moduan eramateko, baina horretaz gain, baina nabarmenduko nukela izu horrek arrisku handi bat ere balakarrela, kontrol soziala areagotzeko arriskua. Eta etxe barruan gertatzen diren adibide batzuk eman ditugu, familiarekin lotuta, lagunekin lotuta, baina oso auzi konplexu eta zabala da, kontrola ezartzeko eta emakumeak geldiarazteko mekanismo bat izan daiteke, eta badela, esanen dut. Bai, eta tira kontatu ezagunan, gure artean honetaz hitz egiten aritu garenean, zuzenean etorri zaigu burura Ziztaden kontua, bueno, Ziztaden kontua diot, Ziztaden kasua, seguro zu ere entzule oroituko zarela, iazko udan, 2022ko udan, emakume askok salatu zuten festagiroan baimendu gabeko ziztadak egin zizkietela. Nahasmen handia sortu zen, ez zegoen argi kasu askotan sustantziarik injektatzen zuzieten, baina biktima batzuek ondo ezik zeuden, biharamunean edo, eta alarma handia piztu zen. Normala batetik, baina tira, ekarri zituen bestelako burua usteak, ere ez da, auzi honek. Bai. Hainbatek, mugimendu feministak, adituek eta bar, nabarrendu zuten eraso horiek ezin zirela modu isolatuan ulertu, eta hain zuzen emakumeengan kontrol soziala ezartzeko eta izu sexuala sortzeko modu bat zirela zioten. Esate baterako Nerea Barjola politologo eta ekintzaile feministak orduan berriak egindako elkarrezketa batean esan zuen Ziztadena gorputzen aurka indarkeria gozatzeko modu bat dela eta sexu indarkeriak sendotzeko eta baimentzeko modu bat ere badela. Eta hau dena, bereziki zu sexuala zabaltzearena, patriarkatuaren estrategia bat dela esan daiteke, esan bezala emakumeon gainean kontrola gauzatzeko, izuaren eta jarreraren disiplinaren bitartez menderatzeko alaxe irakurri diegu guk zenbait adituri, adibidez autodefentsan adituen den Maitena Monroik dio terrore sexualak emakumeek haien eskubideak irabil eta gozta ditzaten geldiarazten duten murru simbolikoak sortzen dituela. Eta hortaz emakumeak disiplinatzea bilatzen duela espazio publikoa libreki okupatzeagatik. Gai potoloa da, adibidez Ziztadena, nola, oroitzen ez nola, ohartzerako dena ginen erne, ez da, ipatu dugu erne gote hori, alerta hori, eta kasu, bueno, gara jortan, oroitzen ez, are eta erneago ginela, ez, alako arrabotxazagoelako, Ziztadarik sentituko ote genuen, ez, erreparatzen genion, ia sentitu genuena, bueno, bazen alako ezin egon bat, eta nola egia esan sumatu genituen geure buruak balintzatuta, ez, etengabeko alertan, hori nioen bezala, gero Ziztada gertatu edo ez, ez da. Bai, azkenean hori da kontua, ez, gertatu ala ez, alerta sortzen dela eta geldiarazten zaituela eta esaten dizula agian hori ez dela zure espazioa. Bai, alerta eta bueno, eskubide urraketa bat, bai, ez badirudi guk ez dugula eskubiderik ala egoteko eta lasai. Dena dela, bai, alerta diogu, baina hitz egin genezake gure esperientzia propio ez luze, baina nik behintzat uste dut aski hitz egin dudala, honezkero, eta haizu, dakienari entzun behar zaio. Ez da, ba, alaxe eginen dugu orain, auzia begirada feministarekin are eta sakonago aztertzeko, badelako politizatu beharreko zerbait. Eta horretarako, gurekin dugu Garaipen talde feminista antirrazistako kide, eta berdintasun politiketan aritutako Aurora Iturrioz. Kaixo Aurora, ongi etorri Berria FM-era. Mil esker, kaixo. Aurora, luze aritu gara solasean, ane eta biok besteak beste, gau ez ibiltzeko emakumeen eskubideaz, ohikoa den beldurraz, alerta sentipenaz. Dena dela, aipatu berria dugu, gaua segurtasunik ezarekin eta erasoekin lotzeak, eta horren inguruko, bueno, diskurso nagusiek, alarma soziala handia eragiten dutela, eta izu sexuala sortu. Eta goa dibidez, bueno, iazko udako Ziztaden kasu ezoroitu gara esate baterako, orduan mezuak alarmistak izan baitziren, eta Andreen gan jarri zen arreta. Berez, nahi genizuke galdetu, zertarako baliatzen da izu hori, zer da gorren atzean, eta ze ondorio ditu emakumeongan? Ba, nik uste dut, bi helburu dauzkela. Alde batetik egiten duna da, ezkutatu patriarkatuaren botere harremanak nola gauzatzen dien, bai? Hor izua sartzen da, konfusio asko goten da, emakumeak beldurren sartzen da, eta hor sakoneko debatea alde batea uzten da. Eta gero bigarrenik egiten duna da, ba, emakumeen askatasuna mugatu, eta askatasuna bizentzutan, espazio publikoan egoteko askatasuna, eta seksualitate arekiko
askatasuna. Orduan, azkenen egiten nahi dana da emakumeak disiplinatu, ez? Izu sexualaren bidetik, eta botere patriarkala berriro berregin, bai? Eta kasu hontan debatea ezkutatu. Azken finean, indarkeri sexuala emakumeak gure egunerokotasunean pairatzen dugun indarkeri mota bat da, pairatzen dugun eragiten diguten indarkeri mota bat da, indarkeri sexista bat da, gure sozializazioaren parte da, ez da bakarrik gauean gertatzen, ari gutxigo, gure gertuko espazio eta harremanetan ematen da, eta zizaben kasu adiez oso hor badago oso artikulu interesgarri bat nerea barjolak idatzizuna eldiario.esen da oso ondo azaltzen du nola ziztadaren aitzakiakin badirudi oza, zer gertatzen da hor zein dan larritasuna da metodologia berri bat normalizatua ez dagoen metodologia batetaz ari dia baino indarkeri sexuala normalizatua dago emakumeoi eragiten digun zerbait da, are gehiago esango genduke emakumeak gure sozializazio prozesuaren parte badala, indarkeri sexista pairatzea eta horren barruan sexu indarkeria pairatzea. Eta gizonen sozializazio prozesuan bada indarkeri matxista eta sexista eragitea. Beraz, ze zentzu dauke izu hori, hain normala dan indarkeri batengan, ba, hori botere harremanak ezkutatzea eta beldur hori bueno, berreragitea botere harreman hori emakumeen askatasuna bai espazio publikoaren eta sexualitatearena mugatuz. Bestetik, Aurora, alako kasuekin lotuta, gehienetan fokuaren erdigunean emakumea jartzen da, harengan jartzen da erasotua ez izateko erantzukizuna, eta erasotua izanez gero, sarritan baita horren ardura ere. Biktima onaren eta txarraren diskurtsoa ere hor dago, ez da? Bai, claro, hori ere beste mekanismo berberaren jokua da, ez da? Azkenen disiplinatua izan nahi dena da emakumea. Ordun kritikatzen eta ez da eta are gutxiago begirada feministatetik enda gizonek erasoak eragiteko dauketen privilegioa. Eta nola hori euren boterea birproduzitzeko elementu eta mekanismoa da, kontrol mekanismoa da. Orduan, fokua kentzen da hortik, eta emakumeak die, euren alegie patriarkatuak jartzen duen muga bat pasatzen duten emakumeentzako zigor bat momentu batean. Hala ere hori trampa bada, porque eraso sexistan helburua da emakumeak sozializatzea. Eta erasotzen gaituzte bai euren mugak transferitzen ditugunean, eta bai bakarrik emakumea bere horretan izateko. Eta emakumeengan fokua jartzen dara, alegia nuntzen den, handezun, ez dezuean, egin dezuna, ez dezuna egin, da gizonek dauketen eraso hori eragiteko privilegioa ezkutatzeko. Eta erasotzen gaituzte, eta hau da oso eragin bikoitz bat, guk euren babesa behar izateko. Horregatiken adibidez, ziztadan kasuan eta horrelako izua abian jartzen denean badau kasu batzutan jartzen die ez beti baina kasu batzutan bai jartzen die horrelako politika publiko batzuk zeintzuk emakumeak babesteko politikak die etxera laguntzeko puntuak orduak batzutan ere udaltzainak die gizonak badie emakumeak etxera laguntzen dituztenak, ez dakitzen motatako kotxeak, brigadak. Azkenen da, emakumeak babes behar horren eduki hori areagotzeko. Eta horrekin zer lortzen da berri hori, gizonen privilegioa areagotzea. Emakumeak ez dugu babesa behar deguna da, askatasuna. Eta eurek hartu beharroketena da,
eta auketen ardura, fokua jarri barokegu euren arduan. Eta ez gure babesaren beharrean, eta gure, osea, nola izango gara, ba, erasotuak izateko, nola izango dugu ardura hori. Honekin lotuta adibidez, drogen kontsumoa ere faktore garrantzitsua izan ohi da, begirada asko aldatuko da, eta aldatzen da, esaterako erasotuak droga kontsumitu baditu bere borondatearen kontra edo nahita hartu baditu. Bueno, hoy ere, hor berriro ere, emakume ona eta txarraren divizio da baino, azkenen dana gera erasotuak, porque gizonen oso arrunta da, eta oso naturalizatu daukagu, gizonek gu engainatu nahi izatea, gu erasotzeko. Alegie, alkoholera gonbidatu, ez behartu baino joku honetan aritzea, ez? Eta gero ja, bueno, sumisio kimikoan edo, ez? Gaur egun gazte, neska gazte asko, tabernotan daudela eta euren kopa tapatzen dute, zen eta, bueno, droga ez botatzeko euren erantzian, ez? Eta gero daude emakume txarrak, alegia, euren kabuz drogak hartu dituztenak, edo mozkerrak daudenak, ez? Eta ordun badirudi erasoaren ardura dauketela, porque gugea gure burua babestu behar daukagunak. Baino, berdin zaio, bi kasuetan erasotuak izango gara. Eta gainera, bi kasuetan ere gurea izango da ardura. Beti ere fokoa ez alako jartzen indarkeri matxizaren funtzio sozialean, eta gizonek eragiten duten kontrol funtzio horretan eta duen privilegioak mantentzako funtzio horretan. Bestalde, hori berkatu zen. Esan berak berdin diola, izango gehala epaituak, bai, kontsumitzen bai. Bai dugu, edo ez. Bai, epaiketa berdin iritsiko da hori. Hori ala. Bueno, ez epaiketa ez berdin izango da kasu batean emakumea, osea, kulparen mekanismoa droga kontsumitun dunaren gain, porque hor emakumearen askatasuna, ez? Beak bere kabuz droga kontsumitu izana gehiago zigortu izango da. Porque ez dagokigu emakumeei, ez? Eta disiplinazio izango da haundiagoa izango da, porque hor zure femintateren roletik ateratzea eta zure askatasuna, drogatzeko askatasuna erabili duzu, eta hor zigortuko zaituzte. Baina drogatzen ez da emakumea ere, erasotua izango da. Bat, indarkeri matxista eta indarkeri sexista, bueno, guk esaten dugunen indarkeri matxista eta indarkeri sexista bere izen ditugunean, esaten dugu indarkeri matxistak dauke funtzio sozial bat dala, binomio sexuala mantentzea, bai? Sexua, genero eta sexualitatea segida hori mantentzea, alegia. Egiten dan dibizio hori, zera sexuaren diagnostiko medikua, genero sozializazioa eta heterosexualitatea mantentzea. Horregatik, esaten dugu homofobia, ez, lesfobia, transfobia, indarkeri matxistak diala. Eta gero esaten dugu, dagoela indarkeri sexista, eta indarkeri sexista da, binomio horretan dagon botere harremana, alegia, lehenik egiten da, banandu, eta gero jerarkizatu. Ez? Eta azkenean, indarkeri sexistak egiten duna da, botere harreman hori, alegia, botere harreman patriarkal hori, sexista hori, gizonak dauketena, emakumeengan denbora guztian ari da birproduzitzen. Bai? Horregatik esaten dugu emakumeak ez degula indarkeria pairatzen muga bat pasatzen degunean, baizik eta emakumeak izateagatiken bakarrik. Baina muga bat, patriarkatua jartzen digu muga bat pasatzen degunen, areagotu egiten da indarkeria. Bai? Eta gure genero, feminitate rol horretan asignatuak gara berriro. Horregatik ez da berdina, baino ala ere, aina izdrogaren zea joku honekin, ez da berdina izango, emakume gaiztoak dielako genero rol hori, feminitatearen rol hori, muga hori pasatzen dutenak, ez? Baino drogak euren kabuz kontsumitzen ez dituztenak, ere izango dira erasotuak, drogatuak indarrez, eta barreta bar. Baino, gero hori emakumeen kulparen nola kudeatzen den gero kulpa horretan bai izango du eragina. Bestalde, Aurora, dena dela, honetan ere,
erasoen eta bueno, gai honetan ere aurrejuzku klasistak eta razistak ere izaten dira honetan ere. Albisteetan aintzat eman ohi da erasotzailea beti dela bestea, ez da kakotxartean esanen dugu bestea dela, hau da beti dela atzerritarra, beti dela pobrea, delinkuentea, drogazalea, gizartetik kanpo edo guregandik aparte baleude bezala, ez da aurkezten dituzte halakoak, bueno, bai edabideetan ere, ez da edo horrela ikusten dugu gertatzen dela bain eta berriz. Bai, hori azkenean eta hori pintxazukin da izu sexualarekin badauke harremana, ez? Azkenen ikendana da erasotzailea ez da gure egunerokotasunean dagon lagun bat, aita bat, lenguzu bat, bikote bat, lagun bat, da kanpoko norbait eta arrazakerian baitan hau asko egiten da. Arrazakerian mekanismo hori dauka, ez? Ere beste jerarkia bat garatzeko egiten dena da urrundu bestea. Orduan, oso baliagarria da gizon zurientzako arrazializatuak diren gizonen kulturanpean euren burua zuritzea, ez? Eta horrela ez die kargu egiten eurek eragiten duten indarkeriaz eta eurek mantentzen duten privilegio eta botere harremanaz, ez? Kasu hontan askotan erabidetan eraso bat ematen denean ba beti, ez? Tiporen jatorria esaten baldin bada lasaitasun puntu bat ematen zaigu, ez? Bai, porque ez dela lasai urrunezkoa da. Bai, bai, bai. Oida. Eta egia ez da hori jakina. Gainera, ez? Eta gizon zuriak egiten dutena da euren matxismoa zuritu eta ez die kargu egiten euren matxismoa. Bestearen matxismoa seinalatuta gurea zuriena tapatzen degulako. Eta hemen bakoitzak egin behar dauke kargu bere matxismoa harremanaz eta danak dauzkagu gure, bueno, danak, hain ez hamen pluralean sartzen, baino kultura bakoitzak dauzke bere kode matxistak eta bakoitzak hartu dauke kode hoien, egin behar dauke kode hoien kargu. Eta gizon zuriak eta gure gertuko kimarrokete euren boterre harremanen kargo egin behar dira. Edo zein kasutan Aurora argi dago emakume askok beldurrez bizi dutela gau ezkalean ibiltzea, baina izu sexuala zabaltzeak eta emakumeen gorputzean sartzeak lezio moduko mezu bat igor dezake erasotzaileen privilegioak eta botere posizioak indartzen dituena eta emakumeen beldur posizioa sendotzen duena zuk azaldu duzun moduan. Horren aurrean zer egin dezake mugimendu feministak? Zure ustez funtsezkoa da adibidez autodefentsaren aldeko apustua? Bai. Emirtako funtsezkoa da banatzea indarkeria eta sexualitatea. Eta indarkeriaren aurka egiten degunean ez egitea sexualitatearen aurka. Alegia, indarkeriak inbukatuko dena da askatasun, harik eta askatasun emakumeen askatasun sexual handiagoa. Ordun, netzako aldarrikapena da gozamena, emakumeen gozamena, emakumeak gozatzeko espazioak sustatzea eta bilatzea, gure arteko sareak, autodefentsa feminista, emakumeentzako beste errepresentazio mota batzue zeintzuetan gure nola azaldu hau, baino adibidez pelikulatan, ez? Orain esango dut, burura etortzen beste bat, baino goatzen dut adibidez netzako ze garantizatzen Kill Bill, ez? Horrelako naizai itzeiten indarkaren aldeko, porque hor beste debate badago, baino erreferentzia simboliko horiek ze garantizatuak diegun guretzako, ez? Zen eta beldurra azkenen estrategia politiko badata guk, estrategia politiko hori aurre egiteko beste erreferentzia batzuk sortu barritugu. Eta erreferentzia horiek, ez da bakarrik autodefensa feminista zentu horretan alegie momentu batean gauean nere burua defendatzeko ahalmen fisiko bat garatzea, ez? Baizik eta erreferentzi simbolikoak garatzea gu ahalduntzeko eta espazio publikoak osamenez okupatzeko. Eta nintzako zu importantea da ideia hau, alegie, indarkeria eta seksualitatea banatu egin behar da, eta indarkeri aurre egingo diona da emakumeen askatasun seksuala. Eta ez emakumeen errepresioa. Horregatiken
sare feministak eta festa feministak izango izateke nire erremedioa. Hain justu, Aurora esan behar nizun, ez da, ba, bueno, eskerrak eman jakina, bueno, izu seksualari buruzko esplikazio hauek guztiak emateagatik Aurora, eta, bueno, aldarrikatuko ditugula sareak, ez da, aldarrikatuko dugula gozamena ere, eta, bueno, zuk zeuk aipatu dituzun beste hainbat aldarrikapen ere, ozenduko genituzke gustora. Eskerrik asko, tarte honengatik, Aurora, eta ia badugu besteren batean ere, bueno, beste tarte bat, esakon hitz egiteko gai hontaz edo beste hainbeste. Eskerrik asko. Mi esker, Aurora. Besarkada bat. Eskerrik asko. Aur. Kaleak ere gureak direlako eta horietan bidea elkarrekin egiteko. Egin zaitez berria laguna. Ez dugu propio aipatu, baina hilabete honetan dugu indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko eguna ere, azaroaren 25ean. Ba, ez dugu nahita egin, aitortuko dugu, baina ongi egin dugu gaurko gaia gaur ekarrita, orduan ez da. Bai. Ze, bueno, violentziaren beste adierazpide batzuk, badira, beldurrarena, besteak beste. Ba, bai, eta horregatik eskerrak eman nahi genizkieke partaide izan ditugun guztiei, plazerra da alako hauts sorta bildu izana, egia esan. Eta zuri ere, entzule, mila esker, eta hemendik bi astera izanen gara berriz, ordura arte, asko zaindu, eta ongi izan. Agur! Yeah.